Comisiones Obrerasek ez du korrikan parte hartuko aurtengo edizioan. Argiak plazaratutako ikerketak errenteriako lan eskaintza publikoaren hizkuntza eskakizunen aurkako helegitean sindikatuko ordezkarien parte hartzea ezagutarazi ostean, AEKaren ustez, batera ezina da Comisiones Obreraseko zuzendaritzak lekuko hartzea lasterketan. Korrikaren antolatzaileen aburuz, kontra esana dago korrikaren mezuaren zein AEKaren diskurtsoaren eta jardunbide horien artean. Honen harira, Alderdi Sozialistak bere parte hartzea ere bertan bera utziko duela jakinarazi. Espainiako poliziak beste 4 pertsona atxilotu ditu pasaden otsailaren 21ean Osasunaren partida baten amaieran izandako istiluen harira. Desordena publikoa eta agintaritzako aurkako atentatua leporatzen dizkiete 4 atxilotuen. Bien bitartean, ikerketak zabalik jarraitzen du eta indargorrik eta sadar bizirik taldeek atxiloketak gaitzetsi dituzte. Azken horrek adierazi du polizia eizan aritu zela Osasunako zaleen aurka eta nabarmendu dute egun horretako istiluetan 30 lagun zauritu zituztela. Erroldatze eskubidea aldarrikatuko dute Donostian datorren martxoaren 22an arrazakeria eta xenofobiaren aurkako martxan. Irizpide garden komunak ezarri ditzaten eskatuko dute udalerri guztietako erroldatze prozesuei dagokienez, baita egun tramitea aurrera eramateko existitzen diren oztopo gaindiezinak salatu ere. Erroldarik gabe ez naiz existitzen lelopean. Gabon guztioi eta ongi etorri martxoaren 18ko albistegira. Bozketa eguna dute berriz datorren igandean Ipar Euskal Herrian udal hauteskundeen harira. Alderdiak akordio bila dabiltza bigarren buelta horri begira eta herri gehienetan aliantzek aurrera egin ez badut ere, Baionan ezkerreko hainbat alderdik akordioa lortu dute. Ipar Euskal Herriko hauteskundeen negoziazioen bigarren eguna izan da astearte honetakoa eta goizean bertan iragarri dute Baionako ezkerrak aliantza egin duela. Miarritzen aldiz ez dute akordiorik lortu. Ezkerreko zerrendaburu den Ana Ezkurrak Biarritz Berriko kideak Sergei Blankorekin batu nahi izan du eta honek ezezkoa eman dio. Ezkurrak Gillaun Barukekin egin du aliantza eta Blankok bestalde Jan Baptist Dusousekin Kap Biarritzeko kidearekin. Zerrenden aliantzak sortzeko epea amaituta datorren igandean norgehiagoka arituko diren taldeak eratu dituzte. Miarritze eta Baiona dira euren taldeetan aldaketak izan dituzten bakarrak, gainontzekoetan zeuden modura jarraituko dute aurrera. Jean-Claude Baiona mugimenduaneko kideak adierazi du bozkazaleen mezua argia dela. Bozkazaleak eman duten mezua biziki argi dela. Gehiengoak ez du gehiago ez dio etxegarrai sustengoa eman eta denbora berean nahiz eta ezkerreko emaitzak doi bat tipiture, 47 heltzen da, bateratzen badiman dira ezkerreko zerrenda guzien emaitzak. Donostian, pertsona asko egoera bereziki zaurgarrian geratu dira azken hilotan Martutenen eta Herreran izandako kaleratzen ondorioz. Horrek eragindako bizitegi larrialdiari aurre egiteko, La Sirena udal aterpetxea harrera eta gizarteratze zentro bihurtzeko erabaki hartu du udalak. Gertakari hauen guztien inguruko analisia osatu dugu 11an. Donostian kalean bizi dira 500 lagun baino gehiago. Harrera sareak dio atzerritarren legeak egoera horretan gutxienez 2 urtez bizitzera behartzen dituela. Etxe bizitzarik lan baimenik eta diru sarrerarik gabe. 2 urtez gutxienean kalean bizitzea eta existentziarik gabeko biziraute bat edukitzea behartzen dituzte. Martuteneko eskola Donostiako espazio estali bakarrenetakoa zen. Harrera sarearen arabera inorkan bizitza aukeratuko ez zukeen arren espazioak garbitu eta egokitu zituzten duinagoak izan zitezen, bere etxe bihurtu nahian. Batzuek 2 urte baino gehiago zeramatzeten bertan. Azken urteetan hainbat gazte imigrantek eraikin horretan aurkitu zuten babesa Donostiako kaleetan bizitzeko aukeraren aurrean. Iragan abenduaren 4an baina 111 pertsona kaleratu zituzten bertatik. Behin eskola zaharra hustuta udalak erdiak La Sirena aterpetxean kokatu zituen horiek gizarteratzen laguntzeko helburuarekin.
Hilabetera urtarrilean 31 pertsona bota zituen ertzaintzak Herrerako Zardoia eremuko pabioietako batetik. Udalak horietako 7 eman zien aterpela sirena aterpetxean. Gainontzekoak kalean gelditu ziren. Bi kasu horietan udalak planteatu egin zuena esku hartze eredu bat izan zen. Geure printzipioa beti izan da jendea hartatzea, zaintzea eta ibilbidean laguntzea, eta gainera ibilbide horretan argi eta garbi gizarteratze bat eman behartzala, baina baita ere insertzio laborala. Desalojo hauek gertatu zirenean kudeaketa oso kaskarra izan zen. Oso kaskarra, improvisatua eta nahiko arbitrarioa. Bertan egon gilenen artean ikusi genuena bintzat, ez? Abisu epe oso motzak, ez dakigu zehazki zeintzuk izan ziren irizpideak jendea berralojatzeko batzuk eta beste batzuk kalean usteko. Orduan hor sortu zen kalapitaren inguruan pixka eta atentzioa desbideratzeko estrategia txiki bat bezala ikusten dugu, ez? Naiz eta egia den, arazoa ere lurralde osokoa dela, baina gaur-gaurkoz Donostian daukagun honi instituzioek egin behar diote aurre. Oraindik ordea 140 pertsona artean bizi dira eremu industrial degradatu horretan. Duinak ez diren baldintza makurretan besteren artean ez baitaukate ezurik ez da argindarrik ere. Horrez gain zaborrak eraikinen atarietan bertan batzen dituzte. Lantegiaren jabeek ez dute ezer egin egoera zuzentzeko eta udal zerbitzuek ez dituzte zabor poltsa horiek biltzen. Bada, udalak Herrerako industrialdegian oraindik bizi diren 200 pertsona horiek kaleratze agindurik gabe atera nahi ditu. Bertan, 400 etxebizitza inguruko hirigintza proiektua baitago aurre ikusita. Eta alkateak dagoeneko eremu horretako eraikinak eraitsi ahal izateko agindua eman du. Kaleratze horiek agerian utzi dute harrera eta gizarteratze baliabideak indartzeko beharra Donostian. Pertsona asko egoera bereziki zaurgarrian geratu baitira. Geure eredu propioa sortzea tokatu zaigu. Gabezia bat bazegoelako gizartean, baino baita ere hirian. Bada, horrek eragindako bizitegi larrialdiari aurre egiteko La Sirena udal aterpetxea harrera eta gizarteratze zentro bihurtzeko erabakia hartu du udalak. Beraz, aterpe gisa funtzionatzeari utziko dio eta modu egonkorrean gizarteratze zentro bihurtuko da. La Sirena aterpetxea ez dela izango apirilaren batetik aurrera. Hau da, gizarte zerbitzuetako baliabide izango dela. Espero dezagun onuragarria izatea gaztentzako, baina ez dakigu zenbatengan nahi iritsiko den, eta ikusten dugu pixka bat, esan bezala, partxe moduan, ez? Azkenean Donostiak hiri bezala duen egoera lazgarri honi aurre egin beharrean, erantzun integral bat eman beharrean, nolabait ere alde batera begiratzeko modu bat bezala ikusten dugu. Donostiak bizitegi bazterkeriari arreta emateko sarea indartu du azken urteotan, eta gaur egun 234 ostatu plaza ditu urte osoan zehar, gehi beste 100 plaza neguan. La Sirenari dagokionez 100 pertsona hartatzeko lekua du. Gaur egun 60 pertsona hartatzen dituan udalak eta beste 40rentzako lekua legoke. Gure eskakizuna etengabekoa izan da azken urteotan, La Sirenak negu osoan eta egun osoan zehar irekita egon behar duela. Eta momentuz hori da egoera, hau da, helburu ezberdina duten bi baliabide nahastu dira, hortaz plazak murriztu egin dira dagokien baliabide bakoitzarentzat, eta alde hortatik ez gaude bat ere ados. Halere Jon Insausti alkateak esan du ez dagoela nahikoa lekurik kale egoeran dauden pertsona guztientzako. Horren arabera gainerako erakundek eta udalerri jarri beharko dituzte baliabideak. Beste behin adiraziko dut gainontzeko erakunden beharra, Aldundia, Jaurlaritza, gainontzeko udalerriena, ze bakarrik ezin dugu. Donostiako udalaren arabera errealitatea gainditu egiten du euren esku hartze gaitasuna. Ostegun honetan hasiko da 24. korrika Atarratzetik Euskara Gara lelopean. Hasierako ekitaldia arratsaldeko 3:30 izango da herriko plazan eta handik abiatuko da euskararen aldeko lasterketa erraldoia. Ostegun honetan abiatuko da 24. korrika Atarratzetik Euskara Gara lelopean. 40 urte bete dira korrika azkeneko zerri horretatik atera zenetik. Eta horregatik egitarau berezia antolatu dute bertan. Goizeko 10:00 korrika tipiarekin batera txaranga, ikuskizun, erraldoi eta gaiteroak izango dira. Korrikaren inaugurazio ekitaldia 3:30 izango da herriko plazako oholtzan. Bertan emango diote hasiera euskararen aldeko lasterketa erraldoiari, dantzari eta txalapartari zuberotarrek lagunduta. Euskal Irratiek hartuko dute lehenengo kilometroaren lekukoa. Hauek 80. hamarkadatik ari dira euskararen alde lan egiten. Ondoren lasterketak Nafarroa beherean barrena jarraitzen duen bitartean jaigiroak Maulen Siberoan segituko du.
Han kontzertuak eta janedana egongo dira, gaualdia bukatu arte. Izan ere, Siberoak protagonismo berezia izango du ostegun honetan. AEKako gau eskolek, herriko eragileek eta Basaburuko laguntzaileei esker. Euskararen aldeko festa erraldoi honekin argi utzi nahi dute bertan euskararen egoera larria den arren, transmisioa eta erabilera ez direla eten, eta euskaraz bizitzeko nahia dagoela. Bestalde gogoratu beharra dago Hamaikak zuzenean emango duela 24. korrika honen inguruko informazioa. 11 egunez 24 orduz gelditu gabe korrikaren urratsak helaraziko ditu, zuzeneko konexioekin, albiste boletinekin eta hiriburuetako saio bereziekin. Abadiñoko udalak atxarte osatzen ekimena abiatu du ekopolikerketa taldearekin batera, atxarteko harrobia berreskuratzeko asmoz. Proiektua pasaden ostegunean jarri zuten martxan, atxarte iraganetik etorkizunera dokumentalaren aurkezpenarekin. Hamaikak guzti honi buruz hitz egiteko aukera izan du Mikel Urruti alkatearekin. Abadiñoko udalak ekopolikerketa espezializatuarekin elkarlanean atxarteko harrobien paisaia berreskuratzeko plan berezia aurkeztu zuen joan den astean. Ekimenaren helburua Abadiñoko zein Durangaldeko herritarrekin batera espazioaren izaera eta erabilera berria erabakitza da. Asmo hori islatzeko atxarte iraganetik etorkizunera dokumentala aurkeztu dute Errota kulturetxean. Duela 3 hamarkada atxarteko harrobien paisaia berreskuratzeko lehen saiakerak abiatu zituzten. Hainbat talde ekologistak borrokari ekin zioten Abadiñoko paraje horretan gizakiaren jardunak eragindako kalteak lehengoratzeko asmoz. Testuinguru horretan sortu zen Urkiola bizirik egitasmoa bide legalak zein politikoak jorratuz. Atxarteko harrobietan gauz, harrobien zen egun bihotzean, eta astarnak erakusten dabe, dagoela gune gaur egun degradatua dana. 1986 urtean gutxi ora bera, barrura arteko harrobien esplotazioa bukatu zen, eta esan egon berreskuratze edo lehengoratze prozesurik, eta horregatik gaur egun ondino mantentzen dugu ordean dauzen instalazio guztiak ez da. Atxarte iraganetik etorkizunera dokumentalaren proiektzioarekin eman diote hasiera egitasmoari. Hurrengo hitzordua apirilaren 23an izango da, Durangoko San Agustin kulturgunean egingo duten mahai inguruarekin. Horrez gain, maiatzean saio irekiak eta tailerrak egingo dituzte Abadiñoko auzo eta ikastetxeetan. Ekainean berriz bizita gidatua antolatuko dute harrobira, eta uztailean prozesuaren emaitzak aurkeztuko dituzte. Dokumentalaren ardura Euskal Herriko Unibertsitateak aukin dau, jola izan da dokumental hau egoitzi dauena, azaro bukaeran abenduan hasi ziren grabaketa horiekin, eta otsailean gutxi gara bukatu zen, gero edizio eta egon da, eta 20 minutu inguruko dokumental bat egoitzi da, jente desberdinaren testimonioekin da holan, eta nik uste dute herritarren artean badagoela olako ikusmira bat edo ilusio bat, azkenean leku hau jente askoentzako memoria dekon leku bat, badeko bere balio soziala eta bere balio kulturala, eta arduan ikusten da green bat, apur bat hau etorkizuneko perspektibaten ipintzeko. Euskara, auzolana eta elikadura burujabetza. Horiexek dira Herrigora ekimenaren ardatz nagusiak, Nafarroa hegoaldeko produktuak Euskal Herria osoan barrena hedatu eta ezagutzea da ekimen honen helburu edo jardunetako bat. Orain Urdaberriaren atarian eskutik eskura ekimena edo proiektua kanpaina dute martxan, eta guzti honi buruz hitz egiteko gonbidatu dugu gaurkoan gurera Iratia Bio Herrigorako kideetako bat. Eguerdian, Iratia. Eguerdian. Mila esker gonbidapenan hartzeagatik. Beste urte batzuen lez, aurten ere martxan duzu eskutik eskura kanpaina hau, konta iguzu zertan datzan aurtengo edizioa? Udaberriro martxan jartzen dugu Nafarroa hegoaldeko uste eskutik eskura kanpaina hau, eta kanpaina honen helburua da kontsumitzaileei aukera bat ematea haien despentsak betetzeko Nafarroa hegoaldeko eta erdialdeko produktuekin, produktu horiek jatorrizko prezioan eskaintzen ditugu eta euskeraz etiketatuta, eta bada ariketa bat elikadura burujabetzaren aldekoa edo.
eskutik eskura egiten dugu herria da aurtengo kanpainaren edo aurtengo edizioaren leloa, ekimenarekin aipatu duzun bezala, kontsumitzaileei eguneroko autoen bidez herria egitea ahalbidetu nahi diezue. Zein zentzutan herria egite hori? Bueno, guk argi daukagu kontsumitzaile bezala daukagun botere eraldatzaile horrena, oso kontziente gara, gure kontsumitzeko autuek eragin dezaketela zer nolako gizartearekin nahi dugun, zer nolako likadura burujabetzara ematen dugun gure etxeko plateretara, eta zein nolako bizimodu eman nahi digun gure nekazariei, eta orduan, uste dugu hor eragin aldogula, eta guk nahi dugu herri bat justuagoa guztiontzako, nekazarientzako, ekoizleentzako, kontsumitzaileentzako, eta hor eragin nahi dugu kanpaina honekin, eta horregaitik herria egitea, kontsumo ohitura horren bitartez, uste dugu eraiki aldogula gure neurrirako herri bat, eta justuago izen aldan herri bat. Aurtengo eskutik eskurak ere badauka dinamika berri bat, eragin saskiari izenpean garatu duzuena, konta iguzu zertan datzan edo nola garatu duzuen ekimen hori? Ekimen hori Asisko Urmenetarekin batera landu dugu, eta helburua zen apur bat herrigora hurbiltzea herri desberdinetara, eta hausnartzeko espazio bat zabaltzea, Asiskok egiten duen aurkezpenarekin, gehi herrigorak praktikotasunera hausnarketa hori nola eramaten duen, bertaratzen diren hoiei emate aukera, zer egin dezaketen edo galdera egitea eta buruari astintzeko ariketa bat, zer egin dezakegun gure kontsumo ohiturak aldatzeko eta nahi dugun herri hori irudikatzeko zer nolako pausoak eman alditugun norberatik hasita, azkenean uste dugulako ere norbanakotik hasita gero komunitatean eta elkarlanean egindako hori izango dela bidea, eta pizkat hori lortu dugu, gainera ekimen askotan AEKarekin batera egin dugu lanketa, orduan euskaraz egindako hausnarketa saio hori, uste dugu positiboa izan dela, eta lortu dugula herrigoraren mezua zabaltzea bestera batera, ez betiko txapa igual, batzutan oso txapa eta teoria eta guk horrela egiten dugu eta holan azaltzen dugula, eta bestera batera egitea, irudien bitartez eta umorea, sartzen dugulako Asiskok pizkat umorea, positiboa dela eta lortu dugula pizkat zabaltzea gure mezua. Ekimenak aipatu duzun bezala, martxan darama otsailaren 26az geroztik, nolako da orain arte egiten duzuen balorazioa gustura zaudete herritarrek emandako erantzunarekin? Bai, pozik gaude, eskaera piloa jauze ditugu, egia da eskaerak ez direla sartu aurreko urteetako erritmo berean edo, baina, egia da hor ditugula hainbat eta hainbat herritan 200 herri baino gehiagotan daukagulako presentzia, sarekideak tope, gure mezua zabaltzen, eskaera jasotzen, webgunean erregistratzen eta bar, eta positiboa, gainera produktu batzuk agortu egin zaizkigu, egia da hori positiboa edo negatiboa izan daitekela ikuspuntuaren arabera, baina aukera ikusten dugu etorkizunean produktu horien estoka handitzeko, nahiz eta batzutan naturak ez digu baimentzen edo albidetzen landatutako guztia jasotzea gero usta bezala, baina ikusten dugu positiboa, aukera ematen digulako nekazari berriekin harremanak egitea, ekoizle berrien gana jotzea, ekoizlek ere haien inguruan eragin handiagoa izateko, eta positiboa, 10.000 etxeetara heltzea, ez da erronka makala eta hori betetzera goaz. Horixe galdetu behar nizuen, esan duzunean produktu batzuk agortu egin direla, ekoizleek aurtengo kanpainan agian kondizioak edo, esan nahi lurreko kondizioak edo sumatu dituzte aurreko urtekiko ezberdinak edo direla? Bai, piper ekologikoen kasuan adibidez, hor euria izan da faktore bat, landarea oso txikia denean euria asko egin zuela, nien aditua, baina hori da purret ekoizleek esan zigutena, gero euria egin berzuenean ez zuela euri nahikorik egin, orduan landara txikia aurten da, fruitu gutxi eman dituena, orduan horrek eragin egiten digu, Gainera, ekoizpen ekologikoak direnean eta ezin direnean sartu bestelako elementuak, naturak markatzen du asko, urteren batean plagak eta izan ditugu, eta plaga horrek eragin dute gustatxarra izatea, beste kaso batzutan ez dakigu igual zein izan den, baina badago faktore hori, naturak eragiten diguna.
Eta kontrara mugatzeak aukera ematen die esateko, hurrengo urteetarako, eta, de hecho, badaude ekoizleak, lanketak egin dituztenak lur gehiago hartzeko, lur horrek ekologikorako prestatzeko, eta agroekologiaren aldeko pausu horrek ere ematea lortzen gabiltza, ez? Lur gehiago, nekazari gehiago gure ekoizlekin lanean, 900 gora izan direla orain arte, eta familia hori handitzeko aukera ematen digu, naturak askotan markatzen digu, eta nahiz eta lan asko egin nekazari horiek, ekoizle horiek, gero landarak ez daure ematen eta horrekin jokatu behar dugu. Udaberrira begira, esan dugu, eskutik eskura kanpaina jartzen duzuen martxan, udazkenean Euskarari puzka, baina kanpaina zehatz horietatikat zein da Errigoraren egunerokotasun hori? Guk kanpaina biak, igual publikoak gehien ezagutzen duena, kanpainako eskaera martxan jartzen dugunean, ez? Baina, kanpaina horrek martxan jartzeko, atzetik dauzkagu ehundaka, eta niri gustatzen zait esaten 1000tik gorako sarekideen sare bat, ez? Eta orduan, kanpainan aurretik, guk eskaintza bat prestatzen dugu, lelo bat eta bar, eta sarekideen bitartez zabaltzen dugu kanpaina hori. Orduan, prestaketa horretan, hilabeteko prestaketa bat izaten dela gutxi gora bera, herri biltzen gara, haiekin biltzen, leloak konpartitzen, mesua zein esango den lantzen, kanpainan zerbait berez egingo badute, ekimenak, adibidez, oraingoan Asiskoren ekimena egin dugun bezala, beste herri batzuetan dastaketak egiten dira, pintxopoteak, bestelako ekimenak antolatzen dituzte, eta guzti hori koordinatzen, ez? Eta behin kanpainak pasata, banaketak antolatu behar dira, ekoizleak kanpaina honetan justu euren artean produktuak elkartrukatu, kutxako osatu, eta gero banaketa hori koordinatu egin behar da, garraiolariekin eta produktuak herrietara helarazteko, ez? Eta auzolanean egiten dugunean, udazkeneko kanpainan, bolondresekin, pabelloiak lotu, ara bideratzen ditugulako, furgoneta bilatu, eta baina hori da apurret kanpainak ere eskatzen duena urtean zehar lanketa, ez? Baina gero ere baditugu jantoki komunitarioekin egiten dugula lan, ikastolak, eskolak, fabrikak eta kontsumo elkarte batzuekin, produktu batzuk bideratzeko, eta urtean zehar orokorrean 3 banaketa egiten ditugu, orden haiekin ere lanketak egin behar dira, eta oraintsu jarri dugu martxan, ekoizleekin guk identifikatzaile bat daukagu, Errigora balioak izenekoa, eta ekoizleekin autoebaluazio mahai baten bitartez ziurtatzen dugu balio horrek betetzen direla. Orduan, aurten ere prozesu hori martxan jarri dugu, eta ekoizleekin lanketa hori egiten dugu, eta zelan ez, gure aliatuak diren eragileekin ere, urtean zehar bilera desberdinak egiten ditugu, ikastola, AEK sortzenekin, agerraldiarekin harreman oso estua daukagu, gure alaba bezala aurkeztu genuen, bere bidea egiten dabil, baina eurekin ere agerraldiarekin lanketa egiten dugu, ez da, urtean zehar, badauzkagu pikoa kanpaina direna, baina gainontzeko hilabeteetan ere, badauzkagu lana kanpaina horrik prestatzen, merkatu berriak izeneko hildoa lantzen, identifikatzailea ekoizlekin, eta bar. Zaukazute aspertzeko denporarik ez daukagu ez. Auzolana aipatu duzu behin, baina gehiagotan, zuen jardunaren ardatzetako bat hori da, individualismorako tendentzia duen mundu honetan oso erabaki kontzientea dirudi horrek, hau da, saretzeko autu horrek. Bai, guk hasieratik eukideu Errigorak oinarri moduen edo zutabe bezala auzolana, horrela hasi izan, eta auzolan ariketa moduan ikusten dugu gaur egun ere, ez? Aipatu ditudan sarekide horiek modu altruistan egiten dabe lan Errigoraren alde, hori da apurret Errigoraren bihotza edo, banaketak egiten ditugunean, aurten adibidez Bizkaian, banaketan ere auzolana indartu dugu, eta 50 pertsonatik gora egon dira furgonetarekin ara eta ona kutxak zabaltzen. Igual ikusgarriena da, Ablitasen antolatzen dugun auzolan erraldoi hori, ez? 200 pertsona inguru elkartzen garena, kutxak osatzeko, baina badaude auzolan horretan beste lan batzuk egitekoak ere, ez? Eta orduan, guk gonbidatu jenteari, Errigoraren parte izan nahi badu, bestelako lan horretan ere parte hartzera, ez? Baina argi daukaguna da, auzolan gabe Errigorarik ezela egongo eta ezela posible izango. Errigoraren sustraiak Nafarroa hegoaldean daude, bertan euskara ez da ofiziala, ez oraingoz behintzat, hala ere zuen ekinbidetako beste ardatzetako bat euskara da, zergatik egin zenuten autu hori hasieratik?
Bueno, Errigora sortu zen, duela 13 urte, zazpiak batetik, hausnarketa prozesu batean begirada Nafarroa hegoaldera joan zitzaielako, ez? Eta bertan ikusten zuten euskararen ezagutzak atzerakada bat bizi zuela, eta baita lehenengo sektoreak ere. Eta orduan horri erantzuteko, ikusi izan, zerbait egiteko behar izan hori, eta proiektu horrela izan. Kanpaina bat izango zena, Nafarroako produktu batzukin saski batzuk osatu eta eskaera epe bat zabaldu eta banaketa hori egin, ikusi izan potentziala zuela eta horrela erabaki izan autu hori, ez? Pixkat arnasa emateko eta bultzada bat emateko Nafarroa hegoalde eta erdialdean euskaldun horiek ja antolatuta zeudenak eta lanean zibiltzanak Nafarroa hegoalde eta erdialde euskaldun hori sortzeko behar zutelako bultzada ekonomikoa, ez? Egia da, guk ikusten genuela, mugimendu batzuk bertan bazeudela eta Errigorak urtero diru bat bidaltzen zuela, eta 2019an ikusten genuen behar izan, egunen batean Errigora desagertzen bada, espero dugula ez, edo desagertzen bada, desagertu deiela euskarak ez duelako behar eta lehenengo sektoreak ez duelako behar bultzada hori, zerbait geratzea agerreremoan, eta horrela sortu genuen agerraldia, ez? Ikusten genuelako karpen ekonomiko hori ikastola eta sortzenen bitartez, pixkat hezkuntza formalera bideratzen zela, euskaldunak sortzeko, eta hori beharrezkoa da, euskeraz ikastea, eta bai aurrak eta bai helduak, aekak horregiten duelako lan, baina behar genuela hezkuntza formaletatik haratago beste zerbait, ez? Agerraldiak, jadanik zeuden mugimendu horrekin elkarlanean, ez da beste eragile bat sortu nahi, baizik eta dauden eragile horrekin elkarlana sustatuko duen eragile bat sortzea eta mugimendu bat sortzea, euskarari beste bultzada bat emateko geletatik kanpo, ez? Eta aukera eman euskarazko espazioak sortzeko eta euskarak espazio horrek irabazteko. Ez bakarrik euskaraz hitz egiteko, bai hizkuntza paisaian, ez? Kale izendegiak euskaraz jartzea, pixkate aurrek ikusi dezaten eskolatik kanpo jolasteka jarri dira martxan eta 300 umetik gora dauzkagu jolasteketan parte hartzen, isialdia euskaraz garatu dezaketenak, Union Tutera futbol taldea, euskarak espazio horiek irabazi ditzala, ez? Klasetatik kanpo. Errigoratik euskararen alde egiten duzen jarduna argi dauka euskal gizarteak eta horren isla da aurten korrikak egin dizuen eta egiten ari den omenaldi hori. Kontente egongo zarete aintzatespenarekin. Oso pozik, ohore bat da guretzako, ganera, aeka gure parte da, gure komunitatearen parte da, sarekide asko eta herrietan kanpainak martxan jartzen daudenak aekako kideak dira, eta guk horren berri izan gendunean, kriston ohorea, posa, badakigu korrika dela euskaltzaleon artean eta kriston irrika sortzen duena urtero datorrenean, eta gu horren parte izatea eta gu horren omenduak izatea, ohore bat da, posik, gu albista jaso gendunean, oie perria jarri zitzaigun ere, eta bada ez, ikusten dugu horrelkarlan horren frutu ere badela, eta oso pozik, oso pozik. Korrika ere, aurtengo korrika hastear dago, nola hartuko duzute parte Errigoratik aurtengo edizioan? Guk urteroa edo korrika bakoitzan kilometro bat hartzen dugu agerreremuan, aurten larun bataz, martxoaren 21ean, arratsaldeko 5:10 inguruan, San Adrian herrian kilometroa izango dugu, eta bertara parte hartzeko gonbitea luzatu ikuslegoari, eta gainera aurten ere ekimen berezi bat egingo dugu, ez? Duela aste pare bat, aurkeztu genituen Urburutxo eta Zainzurine, gure pertsonaiak, eta haiekin lehiaketa bat egingo dugu korrikako kilometroetan zehar, egunero, ez dakigu ze kilometrotan, baina egunero korrika irtengo dira biak, eta gaueko 10:00-tatik goizeko 10:00-tara, aukera egongo da, zozketa batean parte hartzeko, asmatuz gero, 100 kilometrotan egondan, ez? Orduan, gomendatzen duguna da, korrikak publikatuko dituen klik-klak bideo kronika horietara sartzea, adi egotea, Urburutxo eta Zainzurine ikusteko, eta gero gure webgunera sartu, egunero gaueko 10:00-tatik aurrera, zozketan parte hartzeko kilometroa asmatuta. Hortxe luzatuta ikuslei gonbita, Irati Abion, mila esker Amaikarekin hitz egiteko tarte hau hartzeagatik. Zuei, eskerrik asko. Mila esker. Hona arte iritsi da asteazken honetako albistegia.
24. korrika bihar abiatzen denaz baliaturik, aurtengo abestiarekin amaituko dugu saioa, Siberutikan mendebalderarekin hain zuzen ere. Informazioa zabaldu nahi baduzue, 11ko webgunea eta sare soziala kontsulta ditzakezue. Bihartik aurrera, 11kan korrikan murgilduta egongo gara eta horrekin loturiko programazio eskainiko dizuegu zuen pantailetan. Apirilaren 13an izango gara bueltan gaueko albistegian. Mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Zergara euskara beraz bagara, Maixux eta Ramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila.